Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre Dani, propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Lierli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Pedro, José Ángel. Egunon ikusentzule sarien guzti hori lezamatik, goizeko 11 joteko minutu bat eta, batzerapen apur bategaz doa gaurko entrenamentua. Parkamenak, ez dakit parkamenak eskatu, gupe azkenien, hemen itxaoten gaoz. Goizeko 10:00 eguan iragarrita gaurko lan saioa, baina, esan duzkue, 10:00 bideo sasoia eukidabela eta orain dela minutu 2 urten dabe jokalariek zelaira. Hortxe dozuez, Atletikeko jokalariak. 21 jokalari dagoz, hortxe beroketa saioak egiten, gehi 3 atezainak, Iago Herrerin, Unai Simon eta Alex Remiro, 24. Horrek esan gure dau, Bizarko partidari begira baja bakarra izango da Gaizka Garitanok, eta baja hori Mikel Rikorena izango da. Arrigorriagakoa ez dago gaurko entrenamentuan, bera da entrenamentuan falta dan jokalari bakarra, eta beraz, deialdiari begira Gaizka Garitanok Mikel Rikoren baja baino ez dago izango. Ganera, Bizar Mendizorrozan jokatuko dan partidu horretarako, hainbat jokalari bueltako dira, edo berreskuratuko ditu Garitanok, besteak beste, aurreko partiduan eta aurreko partiduetan zigortuta egondako jokalari batzuk. Íñigo Martínez, Juri Bertzitxe eta Peruno Lascoain, besteak beste. Decía que egunon, comenzamos el entreno, a emitir el entreno, mejor dicho, pues un poquitín tarde. El entrenamiento estaba previsto para las 10:30, pero nos han comunicado que tenían sesión de vídeo, por lo que iban a salir un poquito tarde y acaban de salir como hace 5 minutos al terreno de juego. Decía en euskera que son 21 jugadores los que están ahí entrenando, más los 3 porteros son 24, y eso quiere decir que la única baja para el día de mañana va a ser la de Mikel Rico para la convocatoria de mañana, partido que se jugará en Mendizorroza, Alavés Atleti a partir de las 9 de la noche. Balbiste ona, batez be jokalariak errekuperatzen dituelako entrenatzaileak eta beti ona izaten da, ezta? Deialdia egiteko eta taldea egiteko beti ona izaten da jokalari guztiak prest eukitea
ia laster baten Gabonetatik bueltan prest daukagun Mikel Rico bebai eta Gaizka Garitanok bere gizon guztiak, bere mutil guztiak ditu esan taldia eta deialdiak osotzeko. Bizarko partidua, Alavesen kontrako partidua, partidu garrantzitsua izango da. Egia da eta ez dago inungo zalantzarik aurreko astelenean Gironari bat eta bapez irabazi ostean Atletikek ez dut esango sailkapenari begire lasaitasuna hartu dauenik, bai badinot arnasea hartu dauela. Orain, aurreko taldiegaz bardin dute eta apur bat gertuago be ikusten dira sailkapenean ganetik dagozanak. Eta Bizarko partidua be garrantzitsua izango da. Mendizorrozan Alavesen kontra jokatuko da bena talde zurigorriak. Igaz, Mendizorrozan Atletikek 3-1 galdu eban. Derbi horretan, Gasteiztarrak nagusi izan ziren eta 3-1. Egia da, San Mamesen jokatutako partiduan Atletikek 2-1 irabazi ebala Alavesen kontra. Aurreko urtean, bat eta bapez galdu eban, Alavesen kontra beraz azkenengo biak galdu ditu. Eta guk apur bat historia egingo dugu, eta urteak atzera egingo dugu. 20 urtea hain zuzen be, 88, 89 garren denboraldira goaz, badakizue, entrenamendu guztietan historia purtsu bat egiten dugula eta partidu bat ikusiko dugula. Orduan, Alavesek eta Atletikek jokatutakoa, dinok moduan orain dela 20 urte, decían en euskera que vamos a retroceder unos 20 años a la temporada 98-99, siempre en los entrenos. Cuando emitimos los entrenos del Atleti, siempre procuramos dar un partido histórico, vayamos a decir. Venga, babagoaz, Alaves Atleti partidu horregaz.
Bueno, hortxe izan dozu, orain dela 20 urte, Alavesek eta Atletikek jokatutako partidua, eta, bueno, ilusio egiten dugu, ezta? Ja, edade apur bat daukagunok, ikustea hor, Bitxor Alkiza, Rafa Alkorta, Aitor Larrazabal, bueno, ilusioa egiten dago. Hortxe jarraitzen dabe, beroketa saioak egiten baloiagaz, prestatzaile fisikoagaz, zelan igertzen den, roi hona emoten dagoela gizon honek, Hauze da gaizka geritan honen fitxaje bakarra, orain arte, prestatzaile fisikoak, eta zer roi hona egiten dagoan, ze ariketak egitez aparte, ikusten da jokalariak ondo paseten dabela. Entrenamentuan hortxe dago Unai Núñez, Iñigo Martínez, Gerai, Juri Bertxitxe, Lekue, bebadago, Oskar de Marcos, protagonista asteon, kontratua errenobe dauelako, Kapa, Mikel Valenciaga, honepe bai kontratua barrizteu dau, Peruno Laskoain, Ganea, ikusten dugu, Mikel San Jose, Beñat, Etxebarria, Ander Iturraspe, Iker Muniain, Dani García, hortxe dago Raúl García, Unai López, Iñaki Williams, Córdoba, Markel Susaeta, Aritza Duriz, Guruzeta, hortxe duguz, baita be Gaizka Garitano eta Patxi Ferreira antxe berbetan ikusten duguz euren artian. Aitor Hiru entrenatzaileak batera dago, eta bueno, lanien beste guztiak, bebai, prestatzaile fisikoa, Juan Angel Iribarren, eurekaz batera. Bihar da partidua dinogu moduan, gaueko 9:00 izango dena, eta lehen esan dut, aste berezia izan dela batez be Oskar de Marcos eta Valenciagarentzat, aste honetan euren kontratua barrizteu da bezalako, decía que ha sido una semana pues muy especial, bien para Oskar de Marcos y bien para Mikel Valenciaga, porque han renovado sus contratos. Athletic Klubek eta Oskar de Marcos jokalariak akordioa sinatu dute eta horren arabera jokalariak gurean segituko du 2021ko ekainaren 30 arte. Halaber, Athletic Klubek eta jokalariak kontratua diru kopuru bat ordainduta aldez aurretik iraungitzeko aukera ezabatzea adostu dute eta beraz ez da etete klausularik egongo. El Athletic Club y el jugador Oskar de Marcos han suscrito la renovación del contrato del futbolista, que permanecerá en la disciplina rojiblanca hasta el 30 de junio de 2021. El Athletic Club y el jugador han acordado eliminar la posibilidad de resolver anticipadamente el contrato mediante el abono de una cláusula de rescisión. Sí, muy contento de seguir aquí unos años más. Ya se sabía que era lo que yo deseaba y bueno, ha sido una decisión muy fácil y muy contento por ella. Bueno, el motivo de que no tenga cláusula de rescisión es muy fácil. Al final el club está contento conmigo, yo estoy muy contento aquí y bueno, creo que no era necesario tener cláusula. Sí, bueno, pues, el partido contra el Alavés es muy importante para nosotros. Al final nos jugamos mucho en cada partido, hemos estado durante mucho tiempo sin puntuar. En el último partido conseguimos los 3 puntos, pero bueno, hay que seguir haciendo los buenos fuera de casa. Y va a ser un partido complicado, pero que nosotros tenemos una necesidad importante y tenemos que conseguir los 3 puntos sí o sí. Bueno, hortxe izan duzu Oskar de Marcos, kontratua barriztu duena, eta hortxe irudietan duzue Mikel Valenciaga, bueno, iruditan asko ikusten duzue, baina hor bizkarrez dago oraintxe Mikel San Jose ez. Unairen alboan hortxe duzue Mikel Valenciaga. Ze beretza be, aste berezia izan da, Mikel Valenciaga bere kontratua barriztu da, hone petetela klausula berik, aproba be zuzendaritza gure izan dauena, eta Mikel Valenciaga Zumarrakoaren sinatzea be badaukagu. Athletic Klubek eta Mikel Valenciaga jokalariak akordioa sinatu dute eta horren arabera jokalariak gurean segituko du 2021ko ekainaren 30 arte.
Halaber, Athletic Klubek eta jokalariak kontratua diru kopuru bat ordainduta aldez aurretik iraungitzeko aukera ezabatzea adostu dute eta beraz ez da etete klausularik egongo. El Athletic Club y el jugador Mikel Balenciaga han suscrito la renovación del contrato del futbolista que permanecerá en la disciplina rojiblanca hasta el 30 de junio de 2021. El Athletic Club y el jugador han acordado eliminar la posibilidad de resolver anticipadamente el contrato mediante el abono de una cláusula de rescisión. Bai, esan oso pozik, ezta? Nire intentzioa hasieratik gauzan, ezta? Atletiken aliketa urtegien egotea, oso gustora nago, eta bueno, ikusi duen bezala klub ere gustora da norekin, eta bueno, danok pozik, ezta? Enion arrazoirik bilatzen ez, Atleti klausura eukitzeari, bueno, nire partetik garbi zion hemen jarraitu nahi nola, eta orduan ez dute klausura izateko arrazoirik ikusten. Bai, azteneko partidua guretzat, partidu oso garrantzitsua da, 3 puntu oso garrantzitsu jokon, Alavesen kontra, Alaves momentu honetan ondo klasifikazioan oso ondo dagoen talde bada, eta partidu gogorra izango da, baina guretzat 3 puntuk oso garrantzitsu dira, eta espero dugu puntu bilura kartzea, ezta. La verdad que muy contento, ¿no? Era lo que quería desde un principio, ¿no? El poder estar aquí en el Atleti durante muchos años, y es por esa razón. Bueno, hortxe izan dozue, Mikel Balenciaga eta gugeu bagoaz. Ja entrenamentuaren 15 minutuak, bihar gogoratu Alavesen kontra derbia dela, gaueko 9:00 Alaves Athletic eta ia Athleticek bigarren garaipena erreskadan lortzen dagoen. Eskerrik asko hortxe gotearen eta Upa Atleti.